Jaurlaritzak ordezkagunea aplikazio telematikoa jarri du martxan irakasleen postuak banatzeko, baina kausa eragin duela salatu dute sindikatuek. Ehunka dira ez aurrera ez atzera dabiltzan ordezko irakasleak, egokitu zaien ikastetxera joan eta etxera bueltatu behar izan dutenak, edo irakasleri gabe dauden haurrak postu hori oraindik bete ez delako sindikatuek salatu dutenez. Bai, 28.000 langile gara eta 10-lau ordezkoak. Orduan, ordezkapen guztiak kudeatzeko sistema berritu beharra zegoen. Baina arte ditezan telefono hartu eta banan-banan ordezko bakoitzari deitu. Eta horrek egite zuen lana pilatu eta aurreko urtean egon zen egoera bat nun ordezkaritzak ez ziren gai lanpostu horiek kubritzeko. Hortaz, sistema eraginkorrago bat behartzela ikusita, erabaki zen sistema informatiko bat hau guztia arintzeko sortzea. Sistema informatiko horretan ekarri duen aldaketa izan da, irakasle bakoitzak momentuan ikusten duela, hurrengo unerako zeintzuk ordezkapen dauden betetzeko eta berak egin dezake hautaketa zein lanpostu behar dituen. Sistema informatikoa berria den neurrian, behar zuen zuzendaritzek horre sistema honetan esku sartzen dute eskaerak egiteko eta aurreko asteko ostegunera arte ez zitzaien eman beharrezko formakuntza hori alde batetik. Delegaritzetan horiek kudeatzen dituzten langilei ere ez zaie eman formakuntzarik eta gainera ez zegoen nahikoa langile behartzen sistema honetan behar den lana aurrera ateratzeko. Orduan egon dira kolapsatuta gora arte eta sortu da lanpostu asko eta asko ezin banatu alizatea edo hala moduz banatzea gaizki kasu askotan. Hezkuntza gana jo izan dugunean ez digu erantzunik eman. Guk ikusten dugu hor gestio ariketan akatsak egon direla, baina guk nabarmen ikusten dugu errua eta erantzukizuna politikariena dela batetik ez dutelako B-planik auki, sistema berri baten aurrean funtziona dezake, ala ez, baina funtzionatzen ez baldin badu, 28.000 langile kudeatu behar dituzu eta ez dute B-planik auki. Eta bestetik, nabarmen, ze bildu izan gara ere bai delegaritzetako langileekin, azkenean hau kudeatzen dutenekin, esate ziguten baliabide falta ikaragarri auki dutela, eta hori ere, baliabideak ematea politikarien erantzukizuna da. Eta politikarien erantzuna izan da, guk 400 postu esleitu ditugu, ez duzu, ja, baina 2.000 laurehun ziren, nun daude beste 2.000 ez, ni 400 banatu dituzula, bale, baina zu, falta dira oraindik, eta laugarren astean gaude, eta oraindik irakasleak falta dira, eta eskola batzutan hasi dira kontadoreak jartzen, eta adibidez Gasteizko eskola baten 70 klase ordu galdutara iritsi dira, eta hori eskola batean, eta 1000 eskola gara EAE guztian. Orduan, arazoaren neurria handia da. Bai, horre guk labetikan bi urrats planteatu ditugu, batetikan bada salaketa eta ekintza ja soluzionatu dadila, jarri dadila martxan sistema behingoz eta eskoletara irakasleak joateko, eta gero bigarren urrats batean, bigarren botean ikusten dituguna dira irakasleetan sortu diren kalte horiek zuzentzea. Batetikan jasoko ez duten ordainsari hori, ze jente askoren nomina jokoan dago eta askotan urte guztikoa, eta bestetikan etxean geratu direlako lanean egon beharko luketenan pilatu ez duten aintzinatasun hori. Orduan hori erreklamagarria da gure ordezkoen araudiaren aurka talka egiten duelako, eta labetik ateak ireki ditugu edo zeinek salaketa jarri eta epaitegitara joango gara kasu guztietan banan-banan. Erantzukizun falta nabarmen honen ondorioz, iruditu zaigu arduragabekeriaren pazientzia agortu zaigula, beraz eskatzen ditugu Jon Agirre pertsonal burua eta Olatz Garamendi hezkuntzako idazkari sailburu ardaren dimisioak eskatzen ditugu, ez ditugulako behar bi diskurtsotan hezkuntza kalitatea aldarrikatzen dituzten politikariak, baizik eta ekintzetara bihurtzen dituztenak.